agian ikusentzunezkoen mintzeira hau xelebre samarra iruditu zaizue. Birpasatxo bat egingo dugu eta ikusiko duzue iruditu baino errazagoa dela. Lehen da bizi, esan ikusentzunezko guztien oinarria ekintza eta kontraekintzan dagoela. Norbaitek beste norbait zango trabatzen du. Eskena, eskena toki batean garatzen da, Eta ekintza dramatikoa osatzen duen plano multzoak osatzen du. Planoa filmatutakoaren zati bat da, gero edozein ikusentzunezkoren muntailan erabiltzen dena. Plano orokor handiak, pertsonaiek eta dekoratuaren zati bat hartzen ditu plano orokorrak pertsonaiak oso osorik hartzen ditu. Plano amerikarrak pertsonaiak belaunpetik mozten ditu. Gerriko planoak gerripetik. Bularreko planoak bularpetik. Lehen planoak aurpegia edo objektua soilik hartzen ditu. Detaileko planoak nabardura bat besterik ez du hartzen dela pertsonaia batena, dela objektu batena. Planoaren osaera atalean, erenen legeaz aritu gara, eta esan dugu erraztasuna dela urrezko araua. Planoaren tankeraz berriz zera esan dugu. Plano zuzena, ekintzaren detalle edo nabardura guztiak hartzen dituena eta bere sentimenduak adierazten dizkiguna da. Esan dugu bi plano lotu ahal izateko jarraipena islatu behar dutela. Bai aktoreen posizioetan, bai egiten duten mugimenduan eta baita begira den norabideetan ere. Gainera, ez dugu ahaztu behar jantziek, atrezoak, makilaiak, hileek eta argiak ere jarraipen hori islatu behar dutela. Ikusentzunezko bat grabatzen hasi aurretik etxeko lanak egin behar ditugu. Etxeko lanak profesionalentzat gidoi teknikoa eta estoriboar deitzen dena dira. Grabatzen hasi baino lehen zer grabatu nahi dugun erabaki behar dugu. Horixe da hain zuzen ere gidoi teknikoa egitea. Gidoi teknikoa egiteko honelako orrialde eredu bat erabiliko dugu, non kameraren kokaguneak eta interesgarriak iruditzen zaizkigun ohar teknikoak zehaztuko ditugun. Gidoi teknikoa egiterakoan lana errazteko zeinu batzuez baliatuko gara. Zeinu hauek mundu osoan erabiltzen dira, Hauxe da kameraren zeinua. Kameraren mugimendua agertzeko onela egingo dugu. Eskuinetik ezkerrerako panoramika onela adieraziko dugu. Kontrako norabidekoa onela. Pertsonaiak zeinu honen bidez ordezkatzen dira. Lerro zuzena aurpegia da. Pertsonaien mugimendua berriz zeinu honen bidez. estoribo deitzen dena, eskena bat osatzen duten plano guztien marrazki multzoa da. Beste modu batera esan da, grabatu nahi dugun historioaren komikia. Irudietan duzuen txantiloia oso erraza da. Bertan, sekuentziaren edo eskenaren zenbakia, dekoratua eta kanpoaldean alabarrualdean eta egunez ala gauez grabatuko dugun zehaztuko dugu. Alboetako koadrotxoetan, grabatuko ditugun planoak marraztuko ditugu, eta euren eskuinean, sekuentziaren edo eskenaren zenbakia eta planoarena jarriko ditugu. Jarraian, plano motaren adierazgarria eta aktoreen elkarrizketa eta ekintzak idatziz zehaztuko ditugu. Begiraden norabideak, aktorea irteten den alasartzen den kuadroan, makilaia berezia daramaten, eta horrelako oharrek ere grabazioa erraztu egingo digute. Beno, lagunak, onaino eremu filmatua kapitulua. Urrengoan gauza berriak ikasiko ditugu. Bitartean, ondo pasa. Aio!